Y para el uno que venga de vuelta, no hay con de tan cruzada aquí. Nos vi arequín esta agua ochina y banau. Tampa chiquito tengo dugu au con poncheco. Donde ni que está bien. Cero bandera blanca. Sereneta de Coworti que al chamen tu pare bat gure contra. Ordun pixka bat konponduko dugu tanpa pixkatxo bat eginez egia esan da. Ea hor datosten dekogu hemen dik pare bat gure kontra altxatu nahen direla, bale? Baten kontra ustut bai egingo alizango dugula. Bali jakoa. Bale, lehenik eta egin zaiatuko gara. Hau gartzera da bidartzen. Bale, eta alas armaz. Hori da. Armetarako dei bat egon da. Lehenik bartuguna da aiek akatu. Eta gero hau errekuperatu. Eta listo. Bara, zure eski esango didate ezetz guztiek, momentuz. Ormuro ekin pizkat okupatuta daudela uste dut. Eta gero jaziko gara kainen moten emendik aldugun dana konkistatzera. Osa, hor fa. Zizaino oso martza oso harina hor. Pim pan, eta listo. Bale, ongi. Lance de 100 de prestigio. O no. O bakarra dago asaltatzen badute, ba. En fin. Guk orainik akatuko ditugu, asaltuko dugu, recuperatuko dugu eta listo. Gero bestalde batetik, saiatu behar naiz Tolosako tipo hori hiltzen gure... Haien bietan arteko semea ez delako izango... Joder, joten eri zait dana? Madre mía. Gure... Hau, gure... Gure arrebarekin eskunduta dagona. Bere semea hartuko du... Nafarroa. Hau, provintzia hau, bale? Orduan... Hori ez ego interesatzen, beraz... Lehenik eta hain hilberko dugu... Bere... Semea, ziurazki, alde batetik. Ea lortzen dugun. Eri, gonbidatuko dugu. Oneri, B. Ontu zoiek, B. Bale, primera. Train hau bukatu behar dugu setio hau. Alik eta harinen edo. Bara interesante, ongi. Zago dago pizko bat arraro, baina bueno, hortxe. Bara, neko berrogeta meretzi. Ba, ez ebes bat duen hartuko, ba, ez ebes ez diote bidaltzen gonbidazioa. Alik eta jende gutxen baldin eta badaki hobeto. Hor duen. Hor ezin dute zer egin. Ezin ditugu lebak deitu ez ezer. Hombre, deitu alditu, baina... dirua agortzen ari, zaigu... Berro da, asaltora, eta justo nahi ditu behar, ostia puta, ez etxarto... Ez nuen egin behar. Ez nuen egin behar hori. Ez nuen egin behar... Kauen la letxe... Ez nuen egin behar hori. Bale, antxo, ez un farsante, eta orain,
A ver, hor ondo egin dudan. Bai, hori da. Eta orain hau dela. Hau da, Nafarroaren arazoa. Zona biltzarto, Nafarroa erresumaren movida danez. Bai, horra doa. Eta guk orain egingo duguna izango da, bueno, bukatzea. Horko netorriko dira, laguntzeko. Tuko dugu, gordeko dugu partida. Tuko dugu, bada espada hemen bertan, adibidez. No jarriko diogu, hobeto. Tube bi bada espada ezberdintzeko. Eta orain kargatuko dugu berriz. Eta kargatzen dudanean banago bueltan, bale? Bale, ordun, orain itzuli naizera, bale? Gu gara berriz erregea, ginen erregea. Bale, baina egin duguna izan da holan saiestu. Matxinadak saiestu basikoki, bale? Nengo duen armada ona ekarri. Eta errebelde hauek akatu. Eta horrekin gutxe gora bera ja, saiestuta izango dugu gure. Hora honira laba da, bai, hori da. Hori zebera, hau da nahi nuna, bale, gulea laba. Ez da hola eskonduta. Joder, emakumea da, me kago en la leche. Eta honen deroa, be, emakumea da. Eta honena. Joder, goeta gozturte. Gau, bueno, igual itxan barko dut gauza izango litzateke, gure alaba, ba, hauetako batekin ezkontzea holan. Zaiatzeko. Hondek ezin dau, anago ez da sartuko. Bueno, lasai nago, lasai. Baitartean igual. Bueno, ez toka hasta emakumerik. Baze, ez momentuz aguantatu behar gara, bizkatxo bat. Hau da nahunditu arte. Hauek hor daude. Uztun geratzen dira, pfff, mia berrun soldadoekin. Zer txartu gauza, bueno, Gaztia laguntzen dabil. Ondo, pizkat gaine emango diogu. Uff. Urgel bertan matxinatu egin da. Bale. Asalto egingo dugu eta lan ja irabazita. Ados, eta orain oneri zer la paz, enbiar, eta listo, gartzeratu dugu, ongi, eta orain gule tropa guztiak, kanpora egingo ditugu haiekin, eta orain hauek hau konkistatzen duten eta bar hemenik sartuko gara pizkatxo bat, bale, baina bitartean, bueno, demora pasen mango diot, bitartean. Papa, eta hau da gutxo gora bera, neukana pentsatuta, holan pizka baten Nafarroa asalbo uzten dugu. Epa, zagoa dabil pizkatxo bat hor. Nahi duen bezala, holan pizka baten Nafarroa asalbo uzten dugu.
Eta guk hobetzen goaz, bitartean. Puesto feudal pequeño. A tomar por las flies. Vale. Gure alaba ikusi behar du norekin eskontzen dugun, eh? Príncipe Ancho de Navarra. Hama, eskonduta dago. Eta sortzi urte ditugu oraindik, bueno, gure alaba gaztea da, urte bakarra dauka. Gudeodoleko norbetekin ezkontzi zen horretzateke oberena, holan haien semeak, zera, haien semeak, dinastiakoak izango litzatezke, liratezke. Bale. Ena denbora eman behar diot. Ba, pizkatzoa eta guztia bukada dezaten. Eta gu golan bitartean betlopak errekuperatu egiten ditugu eta bar. Ba, baditugu ia ia dena. Ia zan da. Igual honen kontra egina. Ba, etxarango dugu pizkatzo bat. Epa. Bale, Ximena aurdun geratu da berriz ere. Gure erregine maitagarri hori. Zakitaz ondo zenbat denbora, noan behar bada konprobatu beharko dut. Ez dut gutxi noela, baina bueno. Zorazki moztu beharko dut eta beste momentu batetan... Zenbat urte egitu. Uf, eta ahi. Konprobatuko dut zenbat noan, bale? Horain... Bueno, a ber, barkatu egin dudan nimuzketa txiki honegatik, bale? Arazotxo batzuk izan ditu, bueno, binetik eta bar, arrazio ezberdinak. Bizkabat ezberdin joan harraro entzuten bazait EOBS-ekin grabatzera frogatzen ari nahizelako da. Bale, zeren eta... Zera, Zaragoza... Zeren eta... Ez guztu esaten da... Zeren eta... A ber, Zeren eta OBS-ekin frogatzen ari naiz grabatzera. Eta behar badaba ezberdin entzuten zait edo frogatzen ari naiz asko jende asko erabiltzen duelako eta ea zelan doan eta behar, bueno, konprobak eta txikitzu batzak, besterik ez. Orduan, ikusi duzuna zein dut Nafarroako dukadua izateko Bizkaiagatik nolabaiteko kasuz begi bat, uste dut, orduan, bainik nahiko bat nu Bizkaiagatik guda deklaratu aldiot, simpleki, bale? Hori da reklamazioaren movida, bale? Baina gara, ez nahi ze horrein txartan Gaztiaren kontra nahi zartuko zenen eta Kesteiaren indarra horrein txabertan guztatu letxerekena baina asko zen indartsua guada. Orduan, itxanango dugu pizkatxo bat aurrera hago edo guk indar pizkatu hemen dut zin daunde bifa zez amiga, bale ostia, beste alaba bat, bale, ondo nante soltero ostia, iregin zegu emaztea bale, zaituko gara gure odoleko beste pertsona bat pilatzen eskontzeko baina eta badago urte dituzu lagun, bat aderatz. Gulodolekoa saiatzeko gulodoleko jende gehiago izaten. Guto bat izan da gintze, eh? Emazten, nagoen. Karo, ez que gazte gazte gier gira gana. Bakun gira gara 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 bastardo bat. Eta gure dinestiako esan bastardoa da, baina, bueno, gutxenez gure dinastiakoa da, que en un momento dau, sabes? Osea, gure dinastia salbatzeko, ba, bueno, izen daitek aukera bat. Bo, biala baditu galanda ere, osea, ez dugu behar, erlan, zera.
tronatuko duena gure alaba printzipala eta ez bestea, bale? Orduan, bale, primeran. Bata beratzi urte. Ditu esta persona posee reclamaciones sobre los títulos. Portuguesa. Baina honek ez dauka ezer. Ez que gustatu lehetxak egia bide batez. Ni, helaro. Joder, oba. Ota meika. Baina bi urte egia eta ematen du agur etxo bat, ia ia. Honek adibidez, tener una hija. Honek zemeak nahi ditu. Ditu reklamazioa, honek bidez reklamazioak ditu. Dinamarca eta Noruega. Justoa da, cínico. Esto. Los costos son admitidos por su virtud y es improbable que tengan relaciones extramatrimoniales. Va, au. ¿Por qué el niño fruto de esta unión pertenece a la dinastía de la madre en lugar del padre? Es. Hola, Medélico Diego. Lan bidaliko digo eta lan semea gure kastara izango, gure kastakoak izango dira. Vale, a ver, eh? Acepto. Ongi, ongi, ongi. Gainera gure txako beste aliatu hon bat. Ongi, ongi, ongi. Vale, primeran. Eta ea hauek bukatzen duten azkenean, honek, teorian, honek hauek anexionatuko ditu. A ver, no. Joder, yo estaba todo mal. A ver, ya tocó luego. Ah, que no me suena. Me cago en la leche. Ahora un pierdo ese momento. Se tocó ahora. Lo de en la lava. Esto no es el pasoco. Varón o requiem. Es concha. Adivines. Zeratuko gara gure gola hauekin nahazte. Ah, ez duen hartuko. Kabroia, banekien. Banekien. Bueno, saio hau iaia moztu behar dut, eh? Prezipe de leo. Estikoa da, Leon eta Aragon. Hori ez, honekin. Onartuko du matrimonia. Matrimonia da dago diko. Vale, listo. Onartzen badu eta matrimonia onartzen badu. Ala, ez da atzen duen zeme edo alaba. Gure dinastiakoa izango da, eta horrek ez duan elkanto esan dure gau Fernando de León. Eta horiek ez zen nahi duzko nago txartu, gara ez, oza, gurateko zenia nire izango da, eta beraz, oza, heredero zuzena, berez, gure txako, du, vamos, ez ban elitzako, eh, konjetura asko egiten dugu, asko batzen ezea gauza hori, bale? Eta esteri gabe, mendik utxiko dut dia gaurko zaiaz, poizun guztoko izatea, guztoko izan bat, dakizu zein bat duzuen, eta horretan agunor, agur!